Kaixo, ongi etorriak Poliedroa saioaren 10. saiora, eta kasu honetan izango dugu, hurbileko gonbidatu oso interesgarria Kevin Iglesias, berak duela gutxi, pasaden astean, hain zuzen, estrenatu zuen Deviant filma, eta aitzakia hori baliatu dugu, ez bakarrik pelikula horri buruz mintzatzeko, baizik eta zinemari buruz hausnartzeko, eta zehazki euskal zinemari buruz hitz egiteko. Orduan, entzun ezazue bere hausnarketa interesgarriak. Eta Deviant filmaren estrenaldia baliatuta, gonbidatu dugu Kevin Iglesias. Kevin Iglesias da zinemaren langile bat, esparru ezberdinetan, irakaskuntzan, ekoizpenean, eta oso aukera aproposa iruditu zaigu, zinemari buruz hitz egiteko, eta zinemaren atzean dagoenari buruz, batzutan bakarrik ikusten dugu pantailan agertzen da, baina pantailan ingurutan badago lan handia. Lehenengo galdera nahiko erraza da, zen moduz joan zen Devianten estrenaldia Murrion? Oso ondo. Guretzako pase oso berezia izan zen, talde guztia joan zen filma ikustera. Filma ikusten zuten lehen aldia zen, baita zuzendaria eta ni filma ikusten genuen lehen aldia zen. Eta gainera, filma Amurrion filmatu genuen, eta beraz, Amurrioko auzokide asko joan dira ikustera, eta batez ere filmaren ekoizpenean lagundu diguten auzokide asko, eta beraz, oso berezia eta oso ondo. Eta bere zinemaetan edo, beste, edo plataformetan, ez dakit zein den zuen planteamendua Deviantekin, noiz ikusi galko da? Orain honelako filme txikiak, batez ere genero munduan mugitzen diren filmak, thrillerrak eta beldurrezko filmak eta honelako filmak, badaukate berez bere zirkuito propioa. Guk orain egingo duguna da genero zineman espezializatuta gauden festivaletara filma aurkeztu, eta orain gaude izten banatzaile batekin akordio bat, eta beraz, paraleloan, joango gara ea zenolako harrera daukan filma festivaletan, alde batetik, eta beste alde batetik, zelako harrera dauka merkatuetan. Orain, filma saldu behar da, eta ea ze plataforma erosten duen filma, eta ze distribuidorak beste herrialdeetan hartzen dute filma. Eta momentu zen moduz emaitzarekin? Gu oso pozik gaude, filma presupuestu oso basua zeukan, baliabide oso gutxi geneukagun, baina, berez divertitzeko egin dugu filma, gu divertitu gara prozesuan, espero dugu orain ikusleak divertitzea, eta guretzako mirari txiki bat izan da filme hau egitea, eta emaitzarekin oso pozik gaude, batez ere kontutan hartuta, gure baliabideak oso basuak zirelako. Eta, ni pasan nintzen handik rojetik behin, eta ikusi nuen apura zure lana, eta, zein da berez filme batean ekoizle baten lana? Musika tresna asko jotzen dituzu, ez? Produktore baten, ni berez filmaketan zuzendari laguntzailea nintzen, ze da beste marroi handi bat filmaketa batean, baina ekoizle baten lana da proiektuaren hasieratik, proiektuaren bukaerar arte egotea eta gauzak gertatzeko responsabilitatea daukagu. Lehenik eta behin gidoi bat edo ideia bat jasotzen dugu, eta gidoi hori garatu behar da, saldu behar da nolabait zeintzuk diren proiektu horren nortasuna markatzen dituzten elementuak, eta 2 edo 3 urteko prozesu batean garatzen da, arlo kreatiboa, gidoia, baita ere arlo finantzieroa, hau da, zenbat kostatzen du filme hau, nork uste du dirua emango digula filme hau egiteko, eta gero pieza guztiak batu behar ditu. Finantzaketa lortzerakoan, finantza daukasun baliabideak gestionatu behar dituzu.
Ba, aktoreak kontratatu, teknikariak kontratatu, postprodukzioa ondo egitea aseguratu behar duzu, eta behin filma eginda dagoenean, ba, nolabait merkatuan jartzea. Bilatzea enpresa banatzaile bat, distribuidora bat, eta ea zer gertatzen den filmarekin. Eta zenbat aldiz joan zara psikologaren gana, 2 urte hoietan, ze idei txiki bat hartzetik filme bat izatera, hor daude gora bera asko, une politasko, baina bakarrik lan egiten duzun une asko, ezta? Ba, bueno, azkenean jendea ikusten duena da momentu polita, hau da estreinaldia, eta mundu guztia joaten da estreinaldira, eta gero moskortzen gara taberna batean, eta dena da oso polita, baina egia da, ba, bidean zehar oztopoak egunero daukazula, eta gainera mota askotako oztopoak. Bapatean lokalizazioaren jabe bat, ba ez du nahi zuk filmatzea eta erortzen da. Lokalizazioa filmaketa baino aste bat lehenago, eta hor galduta zaude, edo finantzaketa jarriko duen instituzio bat, edo inbertsore pribatu bat bapatean ez du nahi, dirua jarri, eta dena replanteatu behar duzu. Baina, bueno, baita ere oso lan, nola esan, errealizazioa, oso errealizatua sentitzen zara egiterakoan, eta nik uste dut ni psikologora joan baino, ni naizela pertsona askoren psikologoa urtean zehar, baina bueno, hori ja beste pelikula bat da, zeren azkenean lan oso kreatiboa da, eta pertsona kreatibo asko daude gela berean. Eta normalean pertsonak kreatiboak bere egoa daukate eta nolabait bere impronta eta bere lana defendatzen dute eta batean hor sortzen dira mota askotako konfliktuak eta hor nolabait askotan arbitro edo psikologaren lan egin behar duzu. Baina bueno, plazer handiarekin egiten da. Nola heltzen da sinema sale bat ekoizpenera, produkziora, ze karo, printzipioz sinema sale edo sinema jale guztiek buruan dutenean filme bat zuzendaria, nik uste holan fetitxe gehien duena, baina edo antzesleak, edo gidoilariak, baina ez dut uste jende askok bere buruan sinema nolabait ikusten duenean, pentsatzen duena, ekoizlea, produktorea izan nahi dut. Nola heltzen zara edo nola heldu zinen puntu horretan? Bueno, nik uste dut zinema irakaskuntzan gertatzen dena askotarikoan da jendea apuntatzen dela ideia batekin, baina gero zut deskubritzen duzunean zinemaren arlo guztiak, badago jende asko bere benetako bokazioa deskubritzen duela eskolan bertan. Hori lehen da bizi, niri gertatu zitzaidana baita ere, da ni lanean hasi nintzenean, orain dela 10-15 urte, urteak pasatzen dira, eta krisi oso handia zegoen, beraz, nolabait gure proiektuak edo nire proiektuak eta nire lagunen proiektuak egiteko modu bakarra ekoizpenaren erramentak nola funtzionatzen ziren ikastea zen. Orain gaur egun ez da hau gertatzen, hau da, ikasle batek edo pertsona gazte batek talentua badauka eta talentu hau plazaratzen badu eta proiektu oso interesgarri bat egiten badu, posiblea da norbaitek produzitzea filme hori edo film labur hori, baina gure epokan ezen nahin erreza eta beraz izan zen iaia por descarte. Ikasi behar izan genuen nola ekoizten dira gauzak, gure gauzak ekoizteko eta nolabait gure gauzak egiteko. Bestela ez zegoen orain bezalako dirutza eta instituzioaren apoioa eta plataformak. Beraz, izan zen gauza bat, nolabait iaia por descarte. Bai, beharrez. Bai, hori da. Baina aldi berean, jendea askotan pentsatzen duen nolabait produktore baten lana da monopoliaren maskota bezalako tipo batek, sombrero batekin eta dirua mugitzen duen edo dirua jartzen duen tipoa. Baina niri asko gustatzen zait, zuzendaritza baino, nik zuzendaritza lanak egin ditudanean
zuzendaria zara, eta oso ondo dago, arlo kreatiboak kontrolatzen duzu, eta azken hitza daukazu normalean, arlo kreatiboan, baina nolabait oso limitatuta sentitzen naiz. Aldi berean, produkzioan, prozesu guztiaren gainean zaudenean, niretzako askoz interesgarriagoa da. Showrunner baten antzera. Eta arlo kreatiboan, nolabait pultsio kreatibo bat badaukazu, ekoizle izatea, ere oso polita da, zeren zu ikusten duzu nola proiektu bat jaio egiten da, eta garatu egiten da, eta nolabait handia egiten da, eta zure zuzendaria, edo zure gidoilaria, zurekin sintonia kreatibo bat badauka, zuk arlo kreatiboan ere lan asko egiten duzu eta aportazio asko egiten duzu. Beraz, niretzat, ekoizle izatea da zinemaren prozesu aberasgarriena. Azkenean, produkzio baten arlo guztiak ezagutzen dituzu proiektu baten bizitzan zehar. Beraz, niretzako da lan politena. Oso ordu asko eman behar dituzu, eta zara nolabaiteko mediko de cabecera, ez daukazu espezializazio bat, baina denetarik jakin behar duzu, eta, niri gustatzen zaidana da, baina, apur bat masoka ere bada. Aipatu duzu, zu hasi zinenean, justo krisialdiaren une gorenean izan zen, diru oso urria zegoen, orain aldiz, badirudi beste garai batean sartu garela, ez? Erakundek sartzen dute dirua, gero erakundek sortu dituzte baldintza fiskalak, eta filmen grabaketak hemen sustatzeko, Euskal Herrian gehien bat, edo Euskal Herrian. Nolakoa da orain ekoizle baten bizitza? Hobetu duzue, ez dakizue zein neurrian honek iraungo duen, zein da egoera? Orain egia da produzitzeko momenturik onenean, gaudenean. Orain filme baten finantzazioa lortzeko badaukagu estatu mailako telebista autonomikoak, bai Euskal Herriko telebista, bai beste erkidegoen telebistak, gero orain dela 5 urte zeuden plataformak daude, plataforma hauek gainera euskarazko edo territorioaren produkzioak produzitzeko obligatuta daude, legez, eta erraminta asko daude ekoizle batentzako filmak produzitzeko. Hori egia da, baina, naiz eta orain asko errazagoa da filme bat finantzatzea, ere oso gogorra da, eta 5, 3 edo 4 urte egon behar zara lan egiten, eta egia da, ere kompetentzia handiagoa dela. Askoz handiagoa. Orain askoz jende gehiago egiten du zinema, zorionez, eta berez oferta oso handia da plataformentzat, ETB-rentzat, Eusko Jaurlaritzarentzat, baina, momentu oso ona da. Ez dakigu zenbat denbora iraungo duen, guk uste dugu administrazio publikoen nolabaiteko apostua jarraituko duela, baina ez dakigu zer gertatuko den plataformekin. Orain nolabaiteko gerra bat dago plataformen artean, plataformak dena erosten dute, eta katalogo gero eta handiagoa eukitzea nahi dute. Igual 3 urteetan edo 5 urteetan ez daude 5 plataforma, baizik eta 2. Baina, orain egia da momentu oso ona dela guretzako. Baina, egia da baita ere, produktore baten media da 4 edo 5 proiektu garatzen baditu, 2 edo 1 egiten du. Beraz, zu euki behar duzu beti 5, 3, 4, 6 proiektu bizirik, eta horietatik sortearekin 1 edo 2 egingo dituzu. Eta nola kudeatzen duzu beste horiek ez egitea? Gogorra da. Azkenean proiektu guztiak dira zure seme-alabak bezala, eta zuk proiektu bat garatzen hasten duzunean, ordu asko ematen dituzu, momentu asko bizitzen duzu proiektu horietan murgilduta dauden pertsonekin, eta proiektu bat nolabait hiltzen denean, da pena bat, da kajoi batean zure bizitzako 100 ordu sartzea,
Baina, bueno, bizitza da. Batzutan ondo ateratzen dira gauzak, eta beste batzutan, ez dago sortea. Eta, bueno, hainbeste urte lan egin ostean, ikuste, behintzat Euskal Herriko jende askorekin egin duzula esadizkidetasuna. Hoien artean, gogoratzen dutula urte gutxi egin genuela elkarrizketa ere, pues, aipatzen zenuen, Felipe Mugurzarekin harreman ona duzula, ez dakite ze nolako giro eta ze nolako lagun zaudeten Euskal Zineman, edo agian, bueno, estatu mailan ere, edo Katalunian ere ezagutzen duzu zinemagileak, ekoizleak, antzesleak, ez dakite ze jenderekin moldatzen zara bereziki ondo. Bueno, nire ustez, Euskal Administrazioak zinemarekin daukaten apostua, azkenean da urte askotan Euskal Zineman egin den lanaren ondorioa. Hau da, apostu hau existitzen bada, azkeneko 2 edo 3 hamarkadetan Euskal Zinema teknikari izugarriak eman dituelako, zuzendari izugarriak eman dituelako. Gainera, 80. hamarkadan zegoen nolabaiteko ideia hau zu zinemara dedikatu nahi baduzu, joan behar zara Madrilera edo Bartzelonara, nolabait egonda jende asko ideia honen aurka egon dena, eta esan duela ez, nire herrialdean geratuko naiz, eta Euskal Zinema egingo dut, eta hemen gure trintxera egingo dugu. Eta, bueno, urteetan zehar, ez dakit, Alex de la Iglesia, Urbizu, Medem, Paul Urquijo, Garaño, Goenaga, Telmo Esnal, egonda, Euskal Zinemaren boom handia, eta honen ondorioz, nolabaiteko pertenentzia sentimentua dago, nire ustez, Euskal Zineman, eta badaukagu nozio hau, nolabait guztiak batuta egin behar dugula lan apostu hau, administrazioen apostu hau mantentzeko eta benetako sektore ekonomiko potente bat sortzeko. Eta uste dut, momentuz ondo egiten ari duela sektorea. Aipatzen duzu sektorearen, ez dakit, estrategia edo, baina egia da, aipatu duzu Euskal Zinemaren garai hori, Alex de la Iglesia kendu, eta agian, bazeuden ere beste generoak, baina asko ziren drama eta olako, eta orain, une hauetan badago nolabait, zinema frantsesaren antzera, jorratzen, edo saiatzen dira jorratzen genero guztiak. Sabes, Paul Urquijo fantasia, eta gero drama ere badagola. Hori nola sortzen da? Sortzen da hausnarketa baten ondorioz, edo jendeak hartzen du bere tokia, edo jendeak aldarrikatzen du bere tokia genero horretan. Nola ikusten duzuzuk eskaintza horren zabalpena? Nik uste dut alako gauza bat era espontaneo batean gertatzen dela. Euskal Zinema batzutan beti esaten da, Espainiar zinemarekin ere esaten da, oso nolabait idiosinкратikoa dela, edo batzutan bere ombligora asko begiratzen duela, baina datuak demostratzen dute horrela ez dela. Baina nik uste dut era espontaneo batean sortzen dela. Baina egia da, ez bakarrik sortzaileen artean, baizik eta publikoaren artean, nik uste dut hainbeste Amerikar zinemarekin saturatuak izan garela, nolabait jendea gero eta gehiago bilatzen ditu bere nortasuna edo bere idiosinkrasia daukaten istorioak. Eta orain dela 20 urte, Espainiar pelikula bat zen una española da, eta euskal pelikula bat da, será una cosa de baserris o de la ETA. Baina, nik uste dut hori ja superatu dugula eta gero eta gehiago jendea baloratzen ditu bere herritik eta bere nortasunetik ateratzen diren proposamenak. Batez ere, arlo teknikoan nolabait guk egiten dugun zinema ez da hain diferentea igual Estatu Batuetan egiten duten zinema teknikoki. Igual ez Marveleko produkzio handiak, baina zu ikusten baduzu Paul Urquijok egiten duen lana, Ameriketan flipatzen dute. Eta flipatzen dute batez ere
teknikoki eta bisualki izugarrizko lanak direlako. Baina baita ere, teknikoki izugarrizko lanak diren arren ere nortasun handiko lanak dira. Eta Paul Urquijo egiten duena, ez du egingo zuzendari estatu batuar bat, edo zuzendari frantses bat. Eta nik uste dut hori jendeak gero eta gehiago apresiatzen duela bai. Eta adibidez, nola zein neurrian baloratuko zenuken emakumezkoek egindako ekarpena. Orain daukagu, Esti Urresola hor, nik uste, bueno, ia hegemonikoa bilakatzen estatu espainiarrean, esan ditugu ere Cinco Lobitos, esan ditugu filme emakumezkoek egindako filme ugari, Euskal Zinema jarri dutena hor lehen lerroan, eta ez dakit horrek badaukan zerikusirik zuzenean egungo garaiarekin, aldarrikapen bat dagoela horatzean, modu naturalean eman den, nola ikusten duzu? Bueno, ez diren kasuan ikusten dut mirari bat dela, horrelako fil bat eduki horrekin eta tratamendu estetiko batekin aurrera ateratzea ja mirari bat da, eta gainera izan duen harrera eta goia eta forkesariak eta hori mirari bat da. Eta gero emakumeen partizipazioa zinemari buruz, eske jasen gauza bat inevitablea, gerta ezina zen, ez zen normala, urtero, zuk ikusten badituzu Goya sarien adibidez, Goya sarien estadistikak, beti gizonezkoak igual ziren 70 edo 75. Eta gero hori ez da zinemaren errealitatea. Batez ere produkzio arloan, nik uste dut Espainiar estatuko ekoizleen top 10 egiten baduzu, 6-7 emakumeak dira. Beraz, ja produkzio arloan emakumeak indar hau zeukaten, eta ez zeukan inolako logika nolabait hau ez mugitzea zuzendaritza edo gidoi arloan. Eta nik uste dut batzuk hainbeste kritikatzen dituzten kuotak nahita eskoak izan dira hau gauzatzeko. Eta emaitzak azken finean onak dira. Carla Simon irabazi du, ez dakit ze izan zen, Berlinale edo, eta Esti Urresolaren filma nolabait kritikarentzako eta ikusle askorentzako urteko filmerik onena da, beraz emaitzak gainera dira onak. Beraz, espero dugu horrela jarraitzea. Nik uste dut, aurtengo Goya sariak izan direla historian zehar emakume gehiago gizonak baino nominatuak egon diren urtea. Beraz, espero dugu horrela jarraitzea. Eta gainera hori ez dela gauza bat artifiziala izan, baizik eta publikoak adierazi du... Ez que esaten badidazu ICA, Espainiar Ministerioak apoiatzen dituen filmetik 70 emakumeak egiten dituztelako kuotaren ondorio, baina gero filme horiek kritika arloan, festivalen arloan eta batez ere arlo komertzialean funtzionatzen badute, horrela jarrai dezagun. Eta zinematikat, badaukazu ere, ibilbide luzea irakaskuntzan, ezta? Bueno, ni irakaskuntza asko gustatzen zait, asko gozatzen dut, eta batez ere jende gaztearen energia sukzionatzea batez ere oso ondo dago, baita ere, eta gero ni askotan nire ikasleekin lan egiten dut. Gero ere baita nolabait arrobia osatzeko ere oso ondo dago irakaskuntza. Ni klaseak eman ditut Euskal Herriko Zinema Eskolan, eta gero noiz behinka ematen ditut baita ere klaseak eskak Bartzelonan edo Eima Madrilen bezalako erakundetan, bai. Baina, ez da nire bizimodu printzipala, da hobi moduko bat. Eta esaten duzunean, nolabait ikasleen energia baliatzen duzula, horrek zesan edo agian
jende gaztek dituen referenteak ezagutzeko balio dizula, edo eurek daukaten proiektuak aurrera ateratzeko zuek bezala ez, zuen garaian, pues, bitartekorik gabe bagrin horrekin ziprizten zen zarela, ze da etekin gehien ematen dizuna? Bueno, batez ere jakiteko zer pentsatzen du gure azpian dagoen belaunaldia. Munduari buruz, zinemari buruz, oso aberasgarria da. Azkenean zu askotan bizi zara zure bunker txikian, zure proiektuekin, nolabait zure belaunaldiko jendearekin, edo normalean inkluso helduagoa den jendearekin, eta nik uste dut importantea dela ez galtzea munduan gertatzen ari denaren nolabaiteko temperatura. Eta jende gaztearekin lan egitea ere ematen dizu munduarekiko beste perspektiba bat. Niretzako oso aberasgarria da klaseak ematea bai. Eta, bueno, apur bat gehiago zu ez baitzeko. Aipatu duzu, hainbat proiektu dituzula eskuartean, bat gutxien ez aurrera eramateko, orain ze daukazu buruan edo zertan ari zara lanean? Bueno, orain ni lan egiten dut Amania Films, ekoiztetxean, gero batzutan freelance bezalako lanak egiten ditut, irakaskuntza bezala, baina, bueno, orain Amanian gaude bi ekoizpen desberdinekin, bata filmatuta dago, Jone Batzuetan deitzen da filma, euskaraz egindako filme bat da. Eskak da ekoizle nagusia, Eskak da Bartzelonako zinema eskola, eta estatu mailan dauden nire ustez eskolariko berena. Eta, bueno, filme horrekin bukatzen ari gara, ea zinemaldian estrenatu badugu, zinemaldian nahi badu. Eta gero beste aldetik, hori filme oso txikia da, zuzendariaren lehenengo lana da, eta nolabaiteko filme intimista da. Eta gero beste aldetik, orain bukatu dugu David Pérez Sañudoren 3. filmaren finantzazioa. David da orain azken romantikoak filmatzen, baina espero dugu urtearen amaieran Sakamantekaz filma egitea. Sakamantekaz dela Gasteizen egondako dutzaila. Bai, hori da. Eta espero dugu, hori, film horrekin 4-5 urte egon gara. Filme oso zaila da, ekoizpenaren alderdian. Zen da epoka filma, gainera guda artean gertatzen den filma, thriller bat. Eta, bueno, desafio handia, baina, bueno, oso harro gaude gurea den historia bat pantailan jartxarekin. Berto, Kevin, mil esker, honi buruz hitz egiteagatik, ekoizpenari buruz, zinemari buruz, bueno, areetan sartzeagatik ere, eta, bueno, espero dugu laster debian, bueno, ez dakit plataformatan, jaialdietan ikusteko aukera izatea, eta laster, bueno, zure beste proiektu horiek guztiak ere ikustea. Plazer bat, eskerrik asko zuei. Mil esker.